¡Aupa, Iker! Neguak ezberdinak baitira zonalde honetan mardulak eta beraien dirua bai alua benetan. Hau ba, Iker! Ez eskeik, ez esnou, langilek landutako burri. Para los que han mandado en este país durante mucho tiempo, Euskal Herria terminaba en Basurto. Ezkerraldea no existía. Mercedes Benz, ni ordea hoean, Renault Express, mai xato fres, bere ezkerraldea. Hau ba, Iker! Kultirurik ez! Argia gure herrian, galindotik zehar, ezkerraldeko mina itzabete. Kaixo, Iker Casanovanaz, ezkerraldean jaioa eta ezkerraldeko bizilaguna. Azken boladan, Gasteizko legebiltzarrean, EH Bilduko legebiltzarkidea izan naiz, eta gauza bat argi eduki badut, hori izan da, ezkerraldearen alde borrokatu behar genuela parlamentu honetan ere. Ezkerraldea ha sido la cuna del desarrollo económico de este país. En Ezkerraldea se ha generado la riqueza que ha hecho ser a Euskal Herria lo que es en términos económicos, pero a día de hoy Ezkerraldea es una comarca abandonada. Neguri, neguak ezberdinak baitira zonalde honetan, mardulak eta beraien dirua bai alua benetan. Lagunak parkea izea, hemen bakarrik defendatzen du gurea. Langile klasea, ezkeraleak, independentzia eta kalea. Lortuko ditugu gure ametzak, neguritiko aberatsa. Neguritiko zirakatik, faxuek zuen diru, bat bi bat from baraka zuen aurka. Zuen aurka, kapitalismaren kontra, egin behar dugu bultza. La comarca, después de haber sido la cuna de la industrialización vasca, es una comarca que presenta los peores indicadores socioeconómicos del país. Eso no puede seguir así y EH Bildu y yo personalmente nos comprometemos a seguir trabajando en el Parlamento de Gasteiz para dar a Euskal Herria el papel que se merece, el papel de prioridad nacional en las políticas públicas y el papel de una zona que debe ser objeto de un plan urgente de reindustrialización. Hori da gure erronka eta hori da baita ere gure konpromisoa. Zuen laguntzarekin eramango dugu ezkerraldearen borroka eta ezkerraldearen aldarrikapenak Gasteizko legebiltzarrera berriro. Eskerrik asko. Eta bizitza zuek berriube. Mercedes Benz, ni ordea hoean, Renault Express, mai xato fres. Aupa, Iker! Guk ez diestez, guk dirurik ez. Argia gure herrian, galindotik zean. Aupa, Iker! Bina itzabete behar, zuen bizitza ez dugu nahi. Ez gaude zuen zain, tokatan doain bai, baina egin lan. Markean dauden txakurrek koska egitea dute dut. Aupa, Iker! Bina dut egotzen blunt, erriko enparantxak egingo dukun baraka gure lurra. Egon dogeita bat, tokatan urduri, gora baraka, behera neguri. Neguak ezberdinak baitira zonalde honetan, mardulak eta beraien dirua bai alua benetan. Egon dogeita bat, tokatan urduri, gora baraka, behera neguri. Neguak ezberdinak baitira zonalde honetan, mardulak eta beraien dirua bai alua benetan.